Abendiez, hauze da, gure erakusketaren amama, zen beraren gana familien egun da urte zitsu. Burue ja, baina, bueno, nahiko ondo zago, gero bere alaitzat. Bueno, Eusko Jaurlaritza erbestera goienien, berazten dara nien, urki jokin Bartzelona. Orduan, topau genuenean, oso interesgarri zirritu zitzaigu, zer, izan zan tipa bat, hauxe, kableak irakurtzen egon zala, gero erbesteratu, Frantziara, Frantziatik Venezuelara, Venezuelan emakume abertzale batzak sartu zan, ikastolanen alde, beurek pentsetan zuten, bere ala bueltako ziela, eta pentsetan zuten gumiek euskaraz ikasin behar zutela. Orduan, ebala, bere, ketzen pasau zan, bere zenarra Karrantza zan, Karrantza oso importanti izan zan, eta bera berutzu zan apur bat diskutauta. Orduan, bai Marisa Gala, eta Tolosa jaio zan, eta Teresa Nadal, Frantzane hilabetien hiltzala, Toulousera familien, trestaitzen, eta Teresaren, lehenengoko momentutik, bera medikuntza hitzen zauen Zaragozan, lehenengoko kurtsue, eta oporretan Bilbora etorri zan, eta horre eskandalu hasten da, eta lehengo zezen plazan jartzen dute hospital militar, zaurizek eta zaitzeko. Eta berehala, bolondreza moduen, bai bera, bai txabe, hainbat emakume, ara doiez, apurra laguntzekako. Batzuk itzen dute enfermera lanak, eta beste batzuk itzen dute intendentzia, izar guztiziek garbitzu, janaixe, eta horregaitik askotan esaten dugu, zauriak egiziera, trintzeratik datu zela. Baina, hausepe, oso importantiak izan zen bertan zeuden. Orduan, gero, bombardaketa gerra hasten da, eta bombardaketaren lekukua. Leku ezberdinetan, adibidez, hause bizi, Elgetako Ediez, Maria Elorxukuen, eta Teresa Nadal bere aiztarekin eta amakin, tatia batekin, zijoazten menditxikan, eta momentu baten, bomba bat jauz izan, bere tia hil zan, bere aizta zaukat tian gainetikan holan bezue, eta bezue zintzilikatzen gelditu zitzaion, guan bera oso entrevista politxe dauka, San Teresa maravillosa, eta botetan dauz gara izan zan bere bizitza. Gero, berriz da, hona datoz, erbestean egon ziren, baina bera etxune ikustenan eta oso hausak zan, eta Parisera zan, apur bat bizitza aldatzeko, eta botetan dauz Parisan zetoketan da, zeinekin, oso emakume interesgarri zen. Hemen zaurituta gelitzu zan, burdin baten zirpastenien bomba bat bategatik. Hausek, biziak lodosako ediez, oso emakumiek interesgarri zek lehenengoko aldiz berditzen zutela, hause biziak, kostago zutzegun, biziak gelitzu ziren umezurtz, amak akabau zutela. Orduan, interesgarri ziren lodosan askotan esaten dute proporzionalki Nafarroako erbixe dala jende bixe hau izutena. Eta gainera horreko gunien. Uztaiak emesortzizien hasten da, emeretzizien, paseuzkaten egin bat zerrendata, eta arrafazien. Logosara, hartu zituzten batzuk, eta bera. Orduan, euneko 10 iztuten lodosa. Hemen dauzkagu, kartzelan egondakuek bakoitza pena ezberdinekin. Eta lehen, Rosa Liedo komenta gau diot, hause Angeles Florek erakusketan da zen bakarra da
Euskal Herrixen ez zaiola, osea, ez dela jaio. Eta zerbaitik hartu genuen, ez da Flore, Angeles, bomba, hau da, bomba. Oin, 100 urte ditzu eta Facebooken ibiltzen. Da, tremenda. Eta gau superrondo, baina superrondo, behu ekarri genuen bertan egin genuen omenaldira, eta impresionante. Orduan, zerbaitik hartu genuen, nahi genuen, pentsetan genuen Saturraran espetxie oso, hemen Euskal Herrixen oso zanguratzu ezala, ez? Orduan, nahi genuen, bertan egondako andra bat, elkarrizketatzi, baina, adinagatik ja, edo hilda zeuden, edo, isa hilda zeuden dana. Eta, bagenekien, zeneteko bat Valentzia aldien edo zauela, baina burua zaukalapur bat jota. Eta gero enterau ginen, hauxe Angeles Flores, zauela Gijonen. Ordan horregaitxi behaen gana fan ginen, zenbera eta bere aizta, Zaturraran espetxean egon ziren. Bera milizian izan zen, Asturiasen, kartzelan egon zen, erbesteratu gintzan, eta hori bera, una kaina, osea, terrible. Gero Teresarina be, urtietan JSUko-koa zen, eta temordo bat egon zen dengo Madrile, baten kartzeletan, eta Pilar García Mendia Tolosakoa zen, eta oso gazti esan nien, 16-17 urte zituen nien, berak kontetan dau, basala superasi, berak etzekela asko, fazien Tolosatik doiese Santander aldera, eta kaletikan zijoain nien, herriko batek ikusi zauela, eta salautin zan, bat urte, ondarretako kartzelan egon zan. Bere nobixue bai sozialista zan, eta bere nobixue bera kartzelan zagoenien, bera bezagoen, eta nobixue hilzu. Hau zer dana, multzo hau, ez nazkango banamanan, multzo hau izango zen, erbestera fazien emakume eta familia. Eta erbestera fazien leku ezberdinetara. Belgika, Frantzia, Chile, hause, atza, Errusiara, honen bizitza, tremenda, danena, baina. Eta, hause da apur bat, irakurtzeko eta biografia apur bat, eta entzuteko batzuk oso interesgarriak diezen, adibidez, honek, Arantzazu ametza da, oso ondo kontentan dau, zer da erbestea, ez? Esaz amengue, esaz angue, han ezazen dien ez dakitzu gero, apur bat gana ibiliko dotzuen, ez? Eta ez dakite zerrein, buelta, familiz, eta erbestia daute beste konnotazen bat, ez? Oso gogorra da eta oso interesgarri. Eta batzuk oso despeketan dutela. Apur bat aparte, baina baduren, Lore, igual ikusi duzue, dokumentala amanoragoaz. Zelan, zumaitxik, hainbat emakume, hainbat andra, umiekin, egun batek bestera, fali behar ziela, abitu bat egon zan, alde egin behar zutela. Orduan, Lore, txikizia zan, aizta eta anai txiki batekin, bere ama, opikaldo iz eta oso ondo dago. Eta dokumental horretan, amanoragoaz dokumentalien bere elkarrizketa egin zioten, eta oso ondo dago, Lore, eta oso izkutze polizia. Hemen jarri ditugu, hortik onaino, apur bat, jarri ditugu, honen familizian, batzuk igual ezagunak izango ziren, Marabillasen, horre Marabillasen, dugu okupado Marabillasen bat, hauze Marabillasen aiztie da, baina izia danak anonimoan bidez. Nik uste dute erakuskeon,
erakusketa hondan gehienak ez ezagutzen du. Jende, principios normales. Orduan, hemen, bakoitza, bueno, danak izan ziren, familia guztiziek, izan ziren, jipoituek eta, txikizino, keston txikizino egin zeten, eta bakoitzak espliketan dau, zer bat zauzan. Gauza ezberdinak diez, eta, apur bat, batutak, bakarrik bat ikusten dugunean esaten duzu. Poseo gora, baina, multzoan ikusten duzunean, eta irakurtzen duzunean, zenbat, ze gauza ezberdinak, zelako batzuk oso espezifikoak izan ziren, zigor batzuk, emakumien dako, adibidez hauxe, Miranda de Argakuela, honek zaukan buru bat entzuten bauzue. Zelan, Errepublika garaian egin izan eskolan, eta Nafarroako dana, erreka, mendixe, industria, bertxotan daki, eta akordetan da perfectamente, eta entzun dezakezue dala oletz. Porque doke buruan, hasi zan pa, bere anaiak, berakin zagoen onduen, eta momentu baten esan zion. ¿Cómo sabes eso? No sé, hace un montón de años que nadie ha dicho eso, pero él está y más arriba, benetan egiteko. Eta gero jarriko dugu, urrana, hause urrana, jaiozan, nagoane, eta politxe da zen, momentu batean gero jarriko dugu, bukatzeko, zelan ez daukagu txistulari lirik eta zebe, esan daukagu. Berak kaldetan dagoela, perfectamente, baina superrondo, aurrezkune doinoekin, baina ondo ikena. Bale. Hemen multzo txiki honetan, jarri ditugu apur bat momentu baten, zareak egin zituzten arlo ezberdinetan emakumeen. Adibidez euskera, zarautzeko edan, hauzea zizan udaletzien, alargun pilo bat zeuden eta ezin zuten demostrau zenarra, etxera baten edo gerra nintzala. Orduan, aspaldik ez duten Arantza Zabalegi. Arantza azizan dien, lege guztiziek apur bat ikasten jakitzeko zer egin behar zauen, eta jendeari lagunketan. Zarautzen, Estremadurako jende mordo bat zauen. Eta jende horrek etzaukan posibilitateik, benzinuek eta pobretako. Orduan apur bat zelan doiez, sare ezberdinak itzen, bestei lagunketako edo sare horrek itxeten. Eta amendik amendikona, ikusten, errez ikusten da, askoz ja gazti hau diela. Hau, apurmak egita, baina gazti hau diela. Zergatik jarri ditzugu hau zen? Alde batetik, gerra garaian pasautakue irudikatu dugu, baina beste batetik momentu baten diktadura barruen zelan dano eta emakumiek hasten direla borrokatzen, arlo ezberdinetan. Eta hemen hasten gara, adibidez Begoña Gorospe feminismoan ibilizala, Mamen Moreno Gonzan Zirizonen lanien greba inzuten lan berdina soldata berdina eskaketan lehenengoko aldiz lortzen zutela eta bakoitza, arlo ezberdinetan, adibidez Telemonton martxoak idu Gaztezko emakumeen asanbladan ibilizan, kaja erresistentzia antolatzen, jamaixe batzen, greban zeuden jendien dako, orduan, arlo ezberdinetan zelan berriz emakumeak eta estendiez antolatzen eta borrokatzen. Eta, Franco hiltzea zauenien, Euroita amaxi hasieran, baina justu momentu horretan, hemen dauzkagu apur bat
torturatuak izan ziren